gauzaue jakintxuei eta buruntxuei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai, aita, ala nahi izan duzu, nere aitak dena eman dit, inork ez du ezagutzen semea aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozte nigana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hartzazue nere uztarria, eta ikasi nigandik, bihotz bera naiz eta apala, eta arkituko duzue zuen arimentzat atxeden. Nere uztarria leuna baita, eta nere zama arina. Jaunak esana. Jesusek evangelioan ezer garbi utzi baldin badigu, da jangoikoa errukitsua dela, maite gaituela, eta berak nahi duela guk berarengan atseden izan dezagula, poza, zoriona, berarengan sentit izagula. Horregatik esan digu, zatozte nigana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Eta hitz hauek bizitzako eta heriotzerako ere balio digute. Edozen egoeratan gaudela ere. Nekatuta, lanpetuta gaudenean. Edozen arrazoiengatik, Jesusengana jotzea dugu hoberena. Beak hala esan digulako, berak maite gaituelako, bera delako gure hartzai ona. Eta berak nahi du guk berarengan atseden hori, pake hori arki dezagula. Otoitzaren bidez, edo sakramentuen bidez, edota premian daudenei lagunduz, Jesusekin bat egin dezakegu denok. Eta berak nahi du hor, berarekin bat eginik, pake hori, atseden hori arki dezagula. Eta zer esanik ez heriotzako momentuan, beraren gandik gatoz. Ez gera, esan genezake, kasualidade huts baten ondorio, baizik eta jangoiko on batek eginak era. Eta horregatik, pentsatu behar dugu gure jatorria beraren gandaukagula, eta gure jatorria beraren gandaukagun bezala, gure helburua ere beraren gandaukagu. Horregatik, heriotzako momentuan pentsatu behar dugu arengana goazela. Egin gaituen, maite gaituen, aita errukitsuarengana goaz. Zatozte nigana nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituzet. Hoixe da, gaurkoan eskatzen dioguna jangoiko onari Perikorentzako. Hementxe, bere jaioterrian, hainbeste aldiz egondu den Elizontan, hementxe ditugu bere hautsek, errosarioa inguratzen dutelarik, eta bere alde eskatzera etorri gera, berari eskerrak emanez, egin dikioen gauza guztiengatik, jangoikoari ere eskerrak emanez, eta familiari gure gertutasuna agertuz. Auzoak izan gera, laurte zemen bizitu nintzen, eta auzoa izan duda Perikorentzako. Eta noiz nahi egoten ginen, gizon isila, gizon serioa, baino bere irripar hori jartzen zuelarik, antxe egoten ginen kontu batzuk esaten, beti ongi kasu eginez, beti laguntzeko prest. Eta hoxe da gauz bat ikaragarri balio duena. Jesusek nahi du saia gaitezela modu hortan bizitzen. Elkarri bizitza atseginagoa egiten, elkarri lagunduz, elkar maitatuz. Hoxe da, gure jaunak erakutsi diguna. Eta gaurkoan bere alde eskatzen dugu. Blanki, Eluska, Aritz, Markel, una cosa que está en nuestra fe, muy importante que nos ha querido Jesús transmitir, es que la muerte, siendo una realidad dura porque es una separación de los seres que queremos y no podemos estar como estábamos antes, pero no tiene la última palabra. Dice la liturgia que la muerte no acaba con la relación que tenemos con nuestros difuntos, sino que la transforma
es distinta. Perico sigue con nosotros de otra manera y le pedimos a Dios que lo tenga arriba en el cielo, que allí pueda descansar, pueda sentir la felicidad absoluta y desde allí pueda seguir ayudándoos, ayudándonos a todos. Eska ezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, arenarekin elkartuz. Arduzun launa, Pero tu altura, gloria.
dizkizu bada, ogitargo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta eran guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Da sinismenaren misterioa. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin daizala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Francisco gure hartzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, mundu honetatik zure ganara manduzun periko, zure servitzaria, eriotzean zure semearekin bat egin den hau, piztueran ere berarekin bat izan dadila. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, gorritiko parrokiko hildakoak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jaungoikoaren ama Maria doatxugarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri aita jaungoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Sanpatzangiak aginduta erakutsiari jarraituz, bildu
betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei eta zure gogoaten bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti. Jesús, maite. Muchas gracias en nombre de la familia, en nombre de la parroquia, a todos los que habéis acudido hoy aquí.
a acompañar a la familia en este momento de dolor, a despedir a nuestro hermano Perico y a rezar a Dios por el descanso de su alma. Oitura de Gumbezela, como tenemos costumbre, en la siguiente misa, el tercer domingo de septiembre, día 18, a las 12:30, volveremos a rezar por él, por su alma, aquí en la parroquia. Mendatorren, irailaren 18, 12:30 mesetan berriz ere gogoan hartuko dugu Periko bere parrokian. Eta bukatu aurretik azken erresponsoa egin dezagun. Beti, betiko opari honen bidez garbitu eta pekatutik askaturik iritsi dezala piztueraren betiko zoriona Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin bedenka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eta ama Virginiari kantu bat eginez emango diogu bukaera, berak txikitatik hainbeste maitatu zuen ama Virginiari eta bere errosarioa ondoan zuela azken arnasa eman duelarik. Agur Jesusen ama.